Orain astebete Ipar Euskal Herriko baserritarrek egin zuten bezala, Arabako eta Nafarroakoak gaur batu dira Europan hasitako protesta oldera. Traktoreak atera dituzte herrigunetara nekazaritza sektorearen egoera jasanezina dela salatzeko. Hala nola nekazaritza politika bateratua malgutzeak sigitzen dute. Ekoizpen prezioak bermatzea, merkataritza askeko akordioen negoziazioak etetea, edo burokrazia arintzea dira eskari nagusiak. Berriz ere arazoak daude zenbait eskoletan emandako jangela zerbitzutan. Berria jakin ahal izan duenez, atzo landare zorriak agertu ziren gutxienez bi ikastetxetan zerbitzatutako janarian, Andoengo Ondarreta herri eskolakoan eta Debako Luzaro eskolakoan. Batean zein bestean, auzolan catering enpresak zerbitzatutako azalorean topatu zituzten zomorroak. Duela 3 aste, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin gutxieneko soldatari buruz hitzartutakoa ofizial egin du Espainiako gobernuak. Gaurko bileran onartu du gutxieneko soldata 5% handitzen duen dekretua. Igoera atzerako eraginez aplikatuko da 2024ko urtarrilaren 1 aurrera eta 75.000 langile ingururi eragingo die Hego Euskal Herrian, gehienak gazteak eta emakumeak. Gabon deizuela, Nafarroatik ze berri dugu Irun Erregano? Gaur Nafarroako ospitalearen parean gaude, zehazki Printzipe de Vianan, kontzentrazio batean egon gara, emakumeen genitalen mutilazioa desagerrarazteko eguna delako, eta hauek stop mutilazioa lelopean salatu nahi izan dute emakumeek eta neska txikiek jasan dituzten genitalen mutilazioa. Emakumeak zientzietan, arteetan eta letretan jokatzen duen papera ikusarazteko erakusketa prestatu du Jakiundek. Ikusi. Gabon guztioi eta ongi etorri gaueko albistegira. Zaldibarko Luizia gertatu zenetik 4 urte bete dira gaur. Eitzagako zabortegiaren amiltzeak Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran langileen heriotzak eragin zituen eta ingurumenean ondorio larriak izan zituen. Orain, zabortegiaren behin-behineko zigilatze lanak maiatzerako amaituko dituztela aurre ikusi du lakuak. 4 urte igaro dira Zaldibarko zabortegiaren Luizitik. Bi langile Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hondakinen azpian lurpean gelditu ziren. Sololuzeren gorpuzkiak izan ziren gerora aurkitu ziren bakarrak. Hori soilik ez ingurumen inpaktuare ikaragarria izan zen. Industria hondakinak tosikoak eta sugarrak pilatu ziren aldi berean. Astebetera egin ziren ikerketetan airean dioxinak detektatu zituzten, normalak baino 40 aldiz handiagoak, zabortegiko suek eragindakoak. Luizia gertatu eta 5 hilabetera berriz 2020ko uztailaren 21ean ertzaintzak Berte Reizeklineko 3 goi-kargudun atxilotu zituen, lur jausian izandako erantzukizunagatik. 2022ko otsailean zabortegia behin betiko ixteko agindu zuen Eusko Jaurlaritzak eta 28,6 milioi euro eskatu zizkion zabortegiaren ardura zuen Berte enpresari, gorpuak bilatzeko eta zabortegia zigilatzeko lanen baliokide. Urte bereko abuztuan Berterrek behin-behineko zigilatza gauzatzeko epea bete zuen, baina ez zen zigilatu eta urtebetera 2023ko urrian Eusko Jaurlaritzak egonkortasun azterketa baten ondorioak bildu zituen, zabortegia ez zigilatzaren ondorio negatibo ohartarazteko.
Testuinguru horretan ingurumen sailak larrialdi lanak egiteko agindua eman zuen. Eta Jaurlaritza Zaldibarren jardutera behartuta dagoen heinean, jarduera subsidiario bati ekin zion berriro. Aldi berean Berte Recycling enpresari zehapen espedientea hasi zitzaion, zabortegia behar bezala mantentzeko beharrezko neurriak ez hartzeagatik. Harrezkero behin-behineko zigilatze lanak egiten ari dira, euri ura ez iragazteko eta ondorioz hondakin masaren pisua ez handitzeko. Zeregin guztiak 7 hilabeteko epean betetza dute helburutzat, eta beraz aurre ikus daiteke maiatzerako bukatuta beharko lukela behin-behineko zigilatze lanak. 2,6 milioi euroko aurrekontua dute lanek eta gainerako zorrekin egin bezala diru hori itzultzea eskatuko du ondoren Jaurlaritzak. Momentu honetan polietilenozko oihala jartzen ari dira eta behin soldatu ondoren zabortegiaren azalera estaliko dute. Bada hondakinen kudeaketaz gabiltzala Zubietako erraustegira goaz. Adi. Urtarrileko azken asteetan jakintzen Gipuzkoako Zubietako erraustegiak 5.500 tona lixibiatu bidali zituela Artaxoako Ecofer Sansoain enpresara. Kontua da enpresak ez zuela hondakin hori jasotzeko behimenik. Nafarroako ingurumen kontseiari Jose Maria Ilerdik argi utzi zuen kontratuak zioela Zubietak solidoak bidali behar zituela eta likidoak bidaltzen zituela. Horregatik gobernuak enpresa itxi du behin-behinean. Y eso es lo que ha derivado en una actuación desde el Gobierno de Navarra que nos ha llevado a cerrar cautelarmente la planta. Lixibiatuak hondakin solidoak tratatzean zabortegitan sortzen diren likidoak dira, erraustegi batean gerta daitezkeen bezala. Likido horiek substantzia toxikoak izan ditzakete eta behar bezala kudatu eta tratatu behar dira ingurumen inpaktu negatiboak saiesteko. Baina Artaxoako Ecofer Sansoain enpresa behin-behinean itxita orain zer gertatuko da lixibiatu horiekin. Bada hondakinak Bilboko Zorrotz auzoko Sader enpresara bidaltzen ari direla ohartarazi du Bilboko auzo elkarteen federazioak. Kezkatuta lehenbailen kontrol neurriak hartzeko eskatu die udalari eta Jaurlaritzari. Kasurako iaztik matxuratuta dagoen Zorrotzako udal neurgailua konpontzeko eskatu dute, eta saninazio eta elorrietan neurketa instalazioa jartzeko. Ildo horretan Zubietako lixibiatuak Bilbora ekarriko dituztelako susmoan, auzo elkarteak salatu du inguruneko airearen kalitatearen kontroli gabeko hirigunean hondakinen mugari gabe onartzen jarraitzea ausarkeria eta erantzukizun falta dela. Gogoratu behar dugu gainera 2018rako aurreikusita zegoela hondakinak inerte bihurtzeko Sader planta Zorrotzatik kentzea. Bilboko udalak iregintza hitzarmena sinatu zuen 2015ean Saderrek auzo hartan duen jarduna eteteko. Plana baina ez dago indarrean. Laudion eskubaloiko epaile bat salatu dute herrian adingabe bati eraso egitea egotzita. Laudioko mugimendu feministak herrian gertatutako azkeneko sexu erasoa salatzeko elkarretaratzea deitu du astearterako. Alberto Azero plazan kontzentratuko dira arratsaldeko 7etan, larunbatean Laudio eskubaloi taldeko entrenatzaile eta epaile batek adingabeko neska bati egindako eraso matxista gaitzesteko. Eskubaloi taldeak berak jakin arazi duzuenez, larunbatean La Granja kiroldegian eskubaloi partidu bat epaitzen ari zela, gizonak adin txikiko neska baten kontrako erasoa egin zuen, honen baimenik gabe ukituak eginez. Taldeak erasotzailea kanporatu du eta adingabeari zein honen familiari erasoa ertzaintzaren aurrean salatzeko deia egin die. Ertzaintzak gertatutakoa ikertzen ari da orain. Bien bitartean, Laudioko mugimendu feministak erasoa jasan duen adin txikikoari babes adierazteko eta erasoa salatzeko elkarretaratzea ditu du arratsaldeko 7etan Alberto Azero plazan. Altsasu Kirol elkarteak salatu du joan den ostiralean gizon talde bat emakumeen taldeko jokalariei argazkiak eta bideoak egiten saiatu zela aldagelan entrenamendu baten amaieran. Klubak argitaratu duen oharraren arabera joan den ostiralean gertatu zen. Foruzaingoan jarri dute salaketa. Tolerantzia zero mutilazio genital femeninoaren nazioarteko eguna da gaur eta eguna ospatu dute osasun arloko emakumeek. Iruñean informazio mahai bat eta manifestuaren irakurketa egin dute. Gaur, otsaiak 6, tolerantzia zero mutilazio genital femeninoaren nazioarteko eguna ospatu da. Honen harira, osasun elkarteko emakumeak Nafarroko ospitalean elkartu dira. Praktika horrekin amaitzeko inplikatuta dauden pertsona guztientzat manifestu bat irakurri dute. Mutilazio genitaletik gabeko etorkizuna aldarrikatu dute.
Une egokia da gizartea kontzientziatzeko eta elkarrekin egiten ari diren ahaleginak nabarmentzeko. Guztiok gara beharrezkoak emakumeen eta nesken giza eskubideen aurkadoan genero modu bortitz horri amaiera emateko. Horregatik, emakumeen genitalen mutilazioa geldiarazi leloa erabili dute. Porque como ONG sanitaria debemos seguir sensibilizando, informando sobre la consecuencia para la salud y la mutilación genital femenina. Es nuestra responsabilidad contribuir a su conocimiento por parte de las poblaciones, de las comunidades, de las familias, de los individuos de todo el mundo. Gaur, defentsa sustatzailean inplikatutako bitartikarien eta elkarteen lana sustatu nahi izan dute. Haien arretarekin praktika hori desagerrarazten laguntzen dutelako, eta haien lana nabarmendu nahi izan dute. Baita arropa sarearena eta emakumeen genitalen mutilaziorik gabeko Espainiako sarearena ere. Beste genero indarkeria bat ere azaleratu dute, emakumeen genitalen mutilazioarekin zerikusia izan dezakeena, eta emakumeen eta nesken oinarrizko eskubidei ere erasotzen diena, hala nola behartutako ezkontzak edo poligamiak. Osasun elkarte diren aldetik, Nazio Batuek ezarritako helburuan inplikatzen dira. Emakumeen genitalen mutilazioarekin amaituz 2030 baino lehen. Medikuei eskerrak ematen amaitu dute, eta bereziki 2023ko urtean haiekin egon diren emakumeei. Osasun langileekin jarraituz, Araban Osakidetzako hainbat sindikatuk elkarretaratzea egin dute Palestinako genozidioa salatzeko. Gaur goizean Arabako ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuak Gasteizko Santiago ospitalean elkartu dira Palestinako kidei babesa adierazteko. Beraien betebeharrak betetzeagatik, eraso eta gatazka hauek jasaten ari diren Palestinako lankidei elkartasuna erakutsi nahi izan die. Palestinak indarkeriaren eta etengabeko okupazioaren infernua pairatzen du. Horregatik, elkartasuna adierazi nahi diegu Israelgo armadek erasoak larri sufritzen ari diren Palestinako lankidei. Bere betebehar deontologiko eta morala betetxeagatik eraso, atxilotu eta erail egiten dituzte. Azaldu dutenez, hilabete hauetan Israelgo estatuak Palestinarekiko egindako erasoak jarraiak izan dira. Debekatutako munizion erabilera, bombardaketak, ospitale ikastola edo ambulantziei erasoak, etxe bizitzen zuntzipenak eta abar salatu dituzte. Gaur egun, eraso kopuruak larriak direla adierazi dute. 23.000 palestinar eraiak eta 59.000 zauritu baino gehiagorekin. Horregatik, Israelen aurkako boikota egiteko mezua saldu dute. Gizartea Palestinaren aldeko ekintza eta ekimenetan parte hartzera bultzatuz. Horretarako, osasun zentroa Israelen objektibo gisa irudikatu dute. Manifestu bat irakurriz. Gai aldatuz, Euskal Herrian etxe bizitza larrialdia dago sorturen irudiko eta hori salatzeko eta ikusarazteko ekintza bat egiten ari dira. Zenbait kide bi etxe jabe handik Donostian dituzten bi etxetan daude sarturik. Etxebizitza eskubidea berez, baina negoziorako eta espekulaziorako erabiltzen dute funts-putreek, higiezinek, jabe handiek eta banketxeek. Beharrezkoa da epe luzeko alternatibez eztabaidatzen eta horiek marrazten hastea. Etxe eta bizitza duinak behar ditugu herritar guztiok, eta hori aldarrikatuko dugu ekintza aktibista honekin. Donostian jarraituz, orain Donostiaren barruan dagoen Igeldoko toki erakunde txikia eratzeko kontsulta apirilaren 14an egingo da. Udalak onartzen duela ja, tokiko entitate txiki hori eratzea, bere garaian esposizio publikoan jarri genuen ez du alegaziorik jaso eta bere horretan onartuko da, eta honekin batera
deialdia egingo da apirilaren 14ean kontsulta egiteko Igeldon. Espainiako Auzitegi Nazionaleko 6. instrukzio epaitegiko epaile Manuel García Castellonek joan den astean erabaki zuen euskal presoei eginiko ongietorrien auziko instrukzioa berriz irekitzea sortuko eta sare herritarreko kideen Telegrameko chat batzuk ikertzeko helburuz. Auzitegi hartako fiskaltzak ordea gogor kritikatu du erabakia eta helegitea aurkeztu du haren kontra. Euskarafobiak kapitulu berria du Nafarroako politikan. Oraingoan Eguesibarko PPko zinegotziak euskara gorrotoaren hizkuntza dela esan du. Eguesibako PPko zinegotzia den Inma Mujikak euskararen aurkako deklarazioak egin ditu. Azken astetan diskurtso euskarafoboak entzun dira udal bilkuretan, famatuena Orkoienena. Tamalez, azkenekoak bat egin du Alex López PSNekoak zabaldu zuen mezuarekin. Euskara gorrotoaren hizkuntzatzat jo dut zinegotziak. Herritarren artean desberdintasuna nabarmendu egiten duela ere gaineratu du. Udaleko osoko bilkuran korrikara dirulaguntza bat bideratzeko eztabaidan ari ziren. Horrelako batean, Inma Mujikak hitza hartuz eta euskara hizkuntza erabat mespretxatuz. Hace años que la han pervertido haciéndola un instrumento político y que solo me evoca los años de terrorismo. Es una lengua que identificamos con el odio, no con la concordia, y que a día de hoy todavía acentúa las diferencias entre nosotros. Dado el uso político del euskera que hacen algunos partidos, mucho tienen que cambiar las cosas para que pueda ser visto como un mero elemento cultural. Euskara tresna politiko gisa bezala erabili dutela eta terrorismoaren gaietarako erabiltzen dela azpimarratu du zinegotziak. Mujikak hitz egiten amaitu ostean, Geroa Baiko zinegotzia Joseba Orduñak haserre hitza hartu du. Harreman politikoa gainditu eta alor pertsonalera eraman duela iruditu zaio. Para este concejal honentzat, euskalduna den concejal zinegotzi honentzat, hemen bukatzen da gure harreman pertsonala. Hemen bukatzen da gure harreman pertsonala. El euskera, para Geroa Bai, para nosotros, es un tema personal y de vivencia. Y lo que usted acaba de decir ataca directamente a nuestra personalidad. Beraz, tristea badirudi ere, gero eta gehiago dira euskararen aurkako gorrotoa aldarrikatzen duten eskuineko alderdiak. Iruñeko euskararen ordenantzaren arabera, elebiz idatzi behar dira herritar guztientzat diren bide seinale kale izen eta kartel publikoak, hots euskaraz eta gaztelaniaz. UPNren agintaldian udalak gaztelania hutsean idatzi zituen hainbat toki izen eta seinale, eta orain horiek konponduko dituzte lehenik Irune Rejano. Kale izendegia berrikusiko du Iruñeko udalak elebitasuna bermatzeko. UPN agintaldian zegoenean, momentu horretan zeuden seinaleak eta kaleko izenak elebiz idatziko dituzte, zehazki Konstituzio Plaza eta Doneiako Ibideko Parkea gaztelania zaudela, hortik hasiko dira eta guztiak berrikusiko dituzte eta euskaratuko dituzte. Iruñeko udalak kale izendegiak berrikusiko ditu elebitasuna bermatzeko.
Iruñeko euskararen ordenantzaren arabera, elebiz idatzi behar dira herritar guztientzat diren bide seinale, kale izen eta kartel publikoak. UPNren agindaldian, ordenantza hori behin baino gehiagotan urratu zuen udalak. Konstituzio plaza eta Doneiako bideko parkea dira horren adibiderik garbienak. Biak ala biak gaztelania hutsean izendatu baitzituen Enrique Maiaren gobernutaldeak. Konstituzion plaza eta Camino de Santiago parkea, alegia. Halakoak zuzentze aldera, Jose Abaurreak iragarri du hiriburuko kale izendegi osoa berri ikusiko duela eta jarrera proaktiboa izanen duela. Ziurtatzeko euskararen ordenantzak exigitzen duen elebitasuna bermatzen dela. Udalak erabakitzen du hemendik aurrera horrelako jarrera proaktibo bat izan eta kale izendegi guztia berpasatu eta egon daitezken hutsuneak edo akatsak konpontzea. Kale izenez gain, gaztelania hutsean idatzitako galter informatiboak ere euskaratzeko asmoa ditu udalak. Eta Trinitarioen parkeko Kostarapea bigarren aparkalekuan daudenekin hasiko dira. Irizpide horri segika, Iruñeko kale izen guztiak berrikusiko dituzte pixkanaka, ordenantza betetzen dela ziurtatzeko. Eta aurrerantzean, horren arabera jarriko dituzte kale izen berriak ere. Euskaltzaindiaren txostenak erabiliko dituzte irizpide nagusi gisa, izen egokia zein den argitzeko. Otsailaren 13 torturaren nazioarteko eguna gerturatzen ari zaigu eta aipatzekoa da Karpeta Urdinak Ander Iriarte Oiartzuar zinema zuzendariaren film dokumentala. Bihar izango duzue ikusgai gurean gaueko 10:00. Adi. Bazan 2016an inguruan, eta nila giza eskubideen inguruan lan egiten egin nintzen, batez ere Euskal Gatazkan inguruko larekin. Eta goatzen naiz herriko persona bat, bai ari zela proiektu horten parte hartzen, eta denbora guztien esaten zian, Ander, hau ikaragarri izango da, honek den aldatuko du, Ander, ikaragarria egiten nahi gana, Ander, eta egiteko batean esan zian, Ander, aurkezpen egingo da, eta gonbite bat dauka zuretzat, nahi moduzu etorri ikustera. Eta nire goatzen ez nahi, amets gaizto okerrenak asko gatikan superatu ziala. Osa, desborda hointzian hangoak. Eta, aten nintzen sensazio batekin esanez, bale, hau garai baten amaiera da, informe hau egina dago, jauka ezina da, eta honek gauza asko ekarriko dizkitu. Beste erreparazioa, eta egia baita ere, eta gizartaratzea. Eta konturatu nintzen, gauzaiak ez ziala etortzen. Eta nolabait ulertu nuen, ez informea egin zutenak, baina informea enkargatu zutenentzat, bazirudien ura amaiera zela. Objektiboa zala informe hori egitea. Eta beste aldetikan ere gizartea etzela kalera ateratzen eskandalizatua, informe hori irakurtzeko oso komplikatua darako. Eta hor, hartu nuen garai hortan ukan amorru guztia, eta esan nuen, bale, borduan dokumentala egingo dut, saiatzeko informe horrek esaten duena kalera eramaten. Normalean gatazka baten amaiera osasuntsua egiteko, edo ahalik eta osasuntsua gatazka baten barruan, izaten da behatoki bat egotea. Eta behatoki batean, bi parteek jartzen dute egindako guztia, eta onartzen diote besteari mina. Eta hemen min bat ez dago errekonozituta, ez behintzat gizarte mailan. Nik beti jartzen dut adibide bera. Imagina ditzatu dugun, hemen egon diren eta beste erakundeak egin dituzten ekintza guztiak, sozializazioaren sufrimendu guztia, egin diren barrabaskeri guztiak, eta egingo bagenu informe bat, jarriko bagenu sigillo bat, eta ez bagenu berriro hortaz hitz egingo. Ez, gai horiek eskola eraman behar dira, gai horiek memoriala behar dituzte, jendeak ezagutu behar ditu berriro ez pasatzeko. Eta nik uste dut gizarte honek, tortura daukan dimensioekin eta torturatu guzti horiei, paizo diela sinusten zaituztegu bat. Bai, dokumentala egin dut, baina ez dakit nire dagokidan zabaltzelan prozesu hori egitea. Eta orduan hor daukan nik apur bat sensazio gazi gozoa. Baina, hortarako gaude, eta hortarako botako dugu orain 11 telebistan, eta baita ere, otsailaren 13an hartu dugu erabakia. Guk beti izan genuen argi dokumental hau lortu zituen babesengatik gurea zala, eta, agien ez genuela zinema komertzialetan estreinua egingo, baina horrek bazeukala helburu bat. Eta hori zala, aste arte honetan, liberatu alizateko, sarean jarriko dugu, YouTubeen jarriko dugu, nahi duenak ikusteko, eta, alik eta gehien zabaltzeko. Por el programa vasco, entre años
presente en la actualidad. Se ha detenido en el País Vasco, en Navarra también, a unas 20.000 personas. De las 20.000 hay noticia con algún nivel de detalle, no voy a decir 10.000, pero casi. 10.000 torturas. Sí, de gente que incluso ahora no tiene ganas de hablar del asunto. Bueno, eta lehenengo galdera inberizut, zuk sekula denuntziatu duzu tortura? Ez. Torturaren nazioarteko egunaz gain badugu beste data bat gogoan Euskal Herritarrok, martxoaren 3. Izen bera duen elkartearekin bildu da Hamaika Telebista. Ikusi. 1976ko martxoaren 3 milaka langilek Zaramaga auzoko San Francisco elizan elkartu ziren. Greba eguna zen Gasteizen eta langileek biltzarra burutzen ari ziren elizaren barrualdean. Polizia armatuak, behin eliza bete zela, uste agindua eman zuen, eta batzartutako langileen kontra oldartu zen. Erasoaren ondorioz, poliziak 5 langile erail zituen. San Francisco eliza langileen borrokaren ikurra bilakatu zen ordutik. Hildakoen memoria bizirik mantentzeko asmoarekin, martxoak 3ko elkartearen kideek, tenpluaren txoko bat oroimenezko gunean bilakatu dute. Martxoak 3ren inguruko memorial bat dago, Zaramaga auzoan, 5 emakumek egin zituzten instalakuntza artistikoak, Sara Santos, Veronika Bermaister, Txara Barrasola, Irantzuleku eta Marta Gil. Hori, buelta ematen zaio instalakuntza artistiko ezberdinak bizitatzen, eta bitartean entzuten duzu, 1976ko testu ingurua zein zen, nolakoa izan ziren borroka haiek, ze beste borroka batzuekin zeukaten lotura, eta bukatzen da bizita Eliza honetan bertan. Orduan, Elizan utzi diguten kubikulua, ikusten duzu gaude giltzapetuta, ez izinguratuta, ez daukagu Eliza osoa erabiltzeko eskubiderik oraindik. Marta Gilen gol batek balio du instalakuntza, hau egin zen omentzeko edo gogoratzeko emakumeen artean eman zen partida bat izan zen, resistentzia kutsarako dirua lortzeko, pilotan fragaren aurpegia jarri egin zuela, eta pixka terapeutikoa da. Hemen daukagu ere kontzientziaren kanpaiak eskultura, Inigo Arregik egindakoa, urtero ez bada ere, 2 urtetik behin, saiatzen gara eskultura honen bat txikiagoa, edo, oparitzen, elkartearentzat esanguratsua izan diren pertsonei. Hemen ikusten dituzue, irudietan, antzinako irudietan ikusten diren leiho berobil horiek, 1976an, ez zeuden barra horiek, orduan langileak hemen itotzen ari zirela, apurtu egin zituzten eta hortik atera ziren. Memorias grabadas a fuego, edo zuerekin grabatutako memoriak, eta dira ohol batzuk, eta bertan kolazo esala erabili ditu garaioietako berriak, argazkiak, eta bar. Ikusi ditzakegu 100 zauritu horien izenak eta zer zeukan bakoitzak. Hau dago Pedro María Martínez Oziori dedikatuta, Francisco Aznar, 17 urte zituen erail zutenean. Romualdo Barroso, Bienvenido Pereda, eta Jose Castillo. Aipatu nahi dut guretzat ere gure hildakoak ere badirela Vicente Anton Ferrero Basaurikoa eta Juan Gabriel Rodrigo Nafo Tarragonakoa. Biak erail zituzten hemen Gasteizen gertatutakoa salatzen ari zirelarik. Eta hemen bukatzen dira bizitak. Hemengo paretan Sandra Santosek egindako bideokolas bat proiektatzen dugu, dela oso hunkigarria benetan, eta da nahiko potentea momentua, pentsatu behar duzue, 76an pareta hau esala existitzen, orduan hemen eserita zeuden langileak asanbladan parte hartzen ari ziren. Eliza hau izango da, hain zuzen, Martxoak 3 Memoriala Fundazioaren egoitza. Martxoak 3 elkarteak espazio irekian bilakatu nahi du, sarraskiaren memoria eta borrokaren zilegitasuna aldarrikatuko dituena. Ekonomian aipatu dugu lerroburuetan ere. Europako nekazariek egin bezala, Hego Euskal Herriko nekazariak ere protestak egiten hasi dira. Gaurkoan, 100 traktorek Nafarroa eta Arabako errepideak blokeatu dituzte. Nafarroan izan da Irune Errejano lankidea.
Gaur goizeko 6:30 aurrera Nafarroako 500 traktore inguru mobilizatu dira Nafarroako errepidetan eta kaleetan eta trafikoa moztu dute. Sindikatuek ez dute mobilizazio honekin bat egin, beraz individualki batu dira nekazariak eta abeltzainak WhatsApp talde baten bitartez. Gatazka batzuk hasi eta beste batzuk amaitu. Ela Esteilaz Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta Kristau Eskola eta Aizeizea patronalek lorturiko akordioari esker, greba bertan bera gelditu da. Elako langileen asanbladak akordioa berretsi du eta labeko aldiz akordioa ez sinatzea erabaki du eta kontsulta egingo du oinarriekin. Gizarte ekimena! Elak EAeko gizarte ekimeneko ikastetzen 158ko ordezkaritza duen sindikatuak asanblea egin du gaur sektoreko langileekin eta berretsi dute Kristau Eskola eta Aizea patronalekin sindikatuak bart lortutako aurreakordioa. 14 greba egunen ondoren eta beste baten atarian Elak lortu du langileen 3 aldarri nagusiei erantzuteko aurreakordioa. Erosalmena bermatuko da, lankargak arindu eta lanpostuei eutzi. Hemen esan nahiko genukena da, puntu negatiboa edo tamalgarria dena dela, behartzen gaituztela behin eta berriro prozesu hau egitera, ez? Behin eta berriro behartzen gaituzte greba egun asko mobilizazio dinamika oso astunak abian jartzera, eduki hauek mahai gainean egon balira orain dela urtebete, segurazki akordioa egongo zen orain dela urtebete. Hain zuzen ere, hitzarmenak 2021ko 2024ko indarraldia du. 116ko soldata igoera izango dute langileek. KPI-tik gorako soldata igoera bermatuta. Finantziazio publikoa edo homologazio muga izan beharrik gabe. Erosalmena ez galtzeko. Lan kargei dagokionez, jardunaldiak murriztuko dira. Gutxienez, ordubete irakasle eta etapa guztietan, eta beste ordu osagarri bat gutxienez izango dute irakasle. Gainera, esaterako haurhezkuntzan urtean 20 orduko lanaldi murrizketa izanen dute irakasle. Eta laguntzaileak 38ko ordukoa. Hezkuntza laguntzaile espezialisten kasuan, 20 orduko murrizketez gain, ordu osagarri gehiago izango dituzte. 3 gehiago lan jardun osoak daudenean, 2 lan jardun erdiarekin. Oso garrantzitsua da hori, ikasleari atentzio hobea eskaintzeko denbora gehiago dela, eta baita, haurhezkuntza, administrazio edo irakasle espezialisten esparru feminizatuentzako langileen baldintzak hobetzeko ere. Bizkaiko kiroldegietako langileek greba eguna dute gaurkoa, 2022an iraungitako hitzarmena berritu dezaten eskatzeko. 2000 langile daude grebara daituta. Bizkaiko kiroldegietako 2000 langileak grebara deituta daude gaur. 2022an iraungi zen hitzarmena berritzeagatik. Manifestazioa Bilbon izan da. Urtarrilean zehar egindako lanuzteak jarraipen zabala izan dute eta plantillaren 80%ak parte hartu du. Hala ere, hitzarmena berritzeko negoziazioak ez dute alderdi garrantzitsurik jaso eta beraz, langileek mobilizazioak indartzea erabaki dute. Urtarrilaren 31an beste negoziazio bilera bat egin zen patronalarekin. Bilera asko egin dira azken urtean, baina patronalak aurkeztutako edukiek ez diete erantzuten plantillak planteatutako gutxienekoei.
Lanbide arteko gutxieneko soldata 5% igotzea onartu du Espainiako gobernuko ministroen kontseiluak. Igoera hori 2024ko urtarrilaren 1 aurrerako atzera eraginarekin aplikatuko da. Nazioartean, Txilen zehazki badugu berririk, ez da bero Satruztegi? Gaur Txileko 5. eskualdean jarriko dugu begirada. Txileko erdialdean eta erdi-hegoaldeko zonaldean piztutako suteek 100 hildako utzi dituzte gutxienez. Carolina Toja gobernuko barne ministroak jakitera eman duenez. Hala ere, dezente gehiago izan litezke kontrolatu gabeko hainbat sute daudelako oraindik. Ministroak adierazi du identifikazioari dagokionez lan handia dutela oraindik egiteke. Viña del Mar eta Kilpueko fokuak dira gobernuari gehien kezkatzen diotenak zonalde honetan kaltetutako etxeak 3.000 eta 6.000 artean kokatzen ditu gobernuak, naiz eta Toja ministroak esan oraindik ezinezkoa dela zifra zehatza esatea egoeraren konplexutasunagatik. 93 dira oraindik aktibo dauden suteak eta gutxienez 53.000 hektarea erre dira. Salbuespen egoera ezarri da Valparaisoko eskualdean, 5. eskualdea ere deitzen zaion honetan. Egoeraren larritasunagatik etxeratze agindua ezarri da ordena eta segurtasun publikoa bermatzeko asmoarekin, eta modu berean erabaki honek suhiltzaileen ibilgailuak errazago iristea ahalbidetuko duela adierazi dute gobernutik. Hondamendien arriskua kudeatzeko batzordearen arabera, temperatura altuek eta haize bortitzak eragindu suteen tamaina. Hala ere, oinarrian nahita hasitako suteguneak daudelako susmoa dutela adierazi dute gobernutik eta beraz kereiak aurkeztuko dituztela. Gabriel Borikek 2010ko lurrikararekin alderatu du ezbeharra eta argi adierazi du baliabide guztiak sutei aurre egiteko erabiliko direla eta familien segurtasuna lehenetsiko dutela. Eta, bukatu aurretik, enuke aipatu gabe utzi nahi askotan ezagutzen ez den datua da eta guretik ulertzea zaila egiten zaigu, baina Latinoamerikako beste herrialde batzuetan bezala Txilen ere suhiltzaileak boluntarioak dira. Beraz, zonalde zaurgarrienetan edo sute arrisku handia dagoen zonaldeetan, Valparaisoko eskualdea kasu, suhiltzaileek euren etxeak, euren familiak, auzokideak salbatzeko lanetan dihardute. Suhiltzaile gorputza sortu zenetik ez dute lana hau egiteagatik soldatarik izan, eurek hala erabakita eta beraz voluntarioa izan da euren lana orain arte. Kiroletan, pilotan, Erkiaga eta Ibarluzea izango dira Goikotxearen eta Lekerikaren aurkariak 2024ko Eusko Label Winter Serieseko finalandian. Goikoetxea, Lekerika eta Erkiaga Ibarluzea bikoteak izango dira nor baino nor gehiago 2024ko Eusko Label Winter Serieko finalean. Goikoetxeak eta Lekerikak Johan eta López kanporatu zituzten lehen finalerdian eta bigarrenean Erkiagak eta Ibarluzeak beste egin dute Janolaran eta Julen Del Riorekin. Bakearen hiria deritzon Gernikako frontoia hasieratik jendez gainezka egon zen urduritasuna eta zirrara nagusi izanik Euskaldun askoren jomuga eta bilkunea Winter Series 2023-24ko bigarren finalerdia. Hala ere partiduak gora bera asko izan zituen arren Bizkaitarek 2 setetan lortu zuten garaipena. Nik uste ambiente harra ondala, ez? Lehenengo aldien unola semifinal baten gertuatzen hitzena eta iruditzen zait, ni personalki, aritza animatzea etorri naiz eta guzago esan finalerdi oso ondo junda, ez? Bukaeran hor gaina eukiu tramo bat emozioare hilo dana publikontzako eta pozik aritzek irabaziulako eta partiu politia ikusi deulako. Lehenengo zetaren hasiera parekatua izan zen, lehen tantoetan 5 berdinketa izan baitziren eta tanto bakarreko aldeak besterik ez bidikoten artean.
Bosnakoren ostean hasi zen finalerdia bikote bizkaitarraren alde jartzen. Minutuek aurrera egin ala Erkiagak ondo hartu zion neurria Olaraini aurreko aldean eta atzean berriz Ibarluzea seguru aritu zen aurreko partietan bezala zeta kamiseta arrozak jantziz 15-11. Ni neue alde egiz esan bikote bizek guztokoa ditut, baina alde egonaz Erkia eta Ibarluzean alde. Bigarren jokoa ere ondo hasi zuten bizkaitarrek markagailua alde izanik denbora luzean, baina Olaranek partidua esna mantentzea lortu zuen aurreko kuadroetan tanto garrantzitsuak eta ederrak irabaziz. Partida berdintzea lortu zuten urdinek markagailuan 13 egotera iritsiz, baina azkenean zeta Erkiaga eta Ibarluzearentzat izan zen 15-13 eta horrekin batera otsailaren 18 finaleko txartela. Jarraian, Paul Elizondo lankideak Fadura lehen hezkuntzako irakasle eta ikaslei eginiko elkarrezketarekin utziko zaituztegu. Hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak bestela ere badakizue. Informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian. Bihar arte. Urteen joan etorriak gizarteko hainbat aspektutan aldaketak eragin ditu. Hezkuntza izanik aldaketa horietako bat, gaurkoan beste ikasketa mota bati buruz hitz egingo dugu hain zuzen ere Pandarraid izeneko proiektu batetik abiatuta. Jose Libano Pandarraideko proiektuko koordinatzaile teknikoa eta Arkaitza Mezaga lasterketa arduradunarekin. Arratsaldeon bikote, zer moduz? Oso ondo, amen. Arratsaldeon. Bueno, goazen ja gaian sakontzera. Nola sortu zen proiektu hau edo nondik testuinguratu dezakezue? Fadura lanbide heziketako ikastetxean automozioko irakasleok talde sendoa osatzen dugu eta oso helburu argia dekogu, ezta? Ikasleen formakuntza ahalik eta eraginkorra izatea. Eta hortarako ikusten dugu motivazioa ezinbestekoa dela. Motivazioa garrantzitsutzat hartzen dugu. Eta hortarako beti gabiz bueltaka ideiak eta proiektu berriak pentsatuz. Eta maite dugu asko lanbide hau eta gure artean abentura zalen bat baino gehiago badau. Orduan guri ikasle bati okurritu zitzaion edo proposatu zuen, aspaldi buruan bueltaka zebilen ideia bat, eta proposatu zuen ideia, da ideia hori zan ikaslek prestatutako kotxe bat, edo kotxe batean, Pandarraid raili hontan, resistentziako railian parte hartzea. Proposatu zuen, iruditu zitzaigun oso interesgarria eta berehalase pentsatu gendun hori kriston erronka polita izango zala, baina ikaslek ardura handiz eta kemenaz jokatu beharko zutela. Barkatu, Jose, hasiera batetik onartu zuten proiektuaren proposamena hori zuzendaritzan? Baiezkoa izan zen? Olako proiektu potoloak aurrera eruateko, hori fiskamentalizazio prozesua behar du, eta ondo prestakuntza ona behar da, eta planteamendu orokor bat egin gendun, integrala, importantena da hori hezkuntza, ofizioa eta ikasketa. Eta ikusi gendun, interesgarria, oso interesgarria izango litzakele, haiek ikustea, ikasleak ikustea, benetako helburu bat lortu daitekela bultzatzeko beraien ardura, beraien ilusioa, beraien motivazioa, holan izan zen asuntoa. Eta horrela ziginen, 2019 urtean parte hartu gendun, kotxe bakar batekin probatzeko, oso arrakastatsua izan zen asunto, eta gaur daño. 2024 urtean, urte honetan, edizio berrira joango gara, eta 3 kotxekin, 3 ikaslek eta 3 irakaslek parte hartuko dute. Aipatu dituzu dagoeneko ikasleak, 3 ikasle, eta nola edo zein kriterio daukazu edukitzekotan ikasleak aukeratzeko? Hori da galdera ona, horre ikaslearen profila balioztasuna eduki behar dau. Alde batetik eduki behar dau heldutasun punto bat. Kontutan hartu da 16, 17, 18 urteko ikasleak direla, baina nolabait eduki behar dute heldutasun puntu bat
baita ere alegina eta egiteko gaitasuna, eta, bueno, nik uste dut bi ezaugarri horiekin, nahiko arrakastatsua izan daitekela beraien parte hartzea hori rally horretan, ezta? Gero noski, kidetasun on bat edukitzea, harremanetarako zean denbora pila bat ematen dugu elkarrekin, harremanetarako kapazitatea edo gaitasuna, baita ere sufritzeko gaitasuna, baina, bueno, lehenengo bi oinarrizko ezaugarri horiekin, bete ezkero, iaia bermatuta dago beraien helburua raien. Noski, motivazioaz gain, konpromisoa ere hor, garrantzitsua izango da, ordu pile bat pasatzen dituzolako elkarrekin, ez? Bai, eta hemen, hau da, kastinetan gertatzen den moduan, hasik eran denok oso posik, eta nik kapasa izango naiz, eta nik ingo dut alegina, eta nik aguantatuko dut, baina, karo, gero kontutan izan, zazpi etapa luzeak izango dira, bata bestearen aldamenian, eta, bueno, hor hartu emonak oso garrantzitsuak dira, ze dudabarik arazoak sortuko dira bai ala bai. Bai. Eta konpromiso horretatik tiraka eginez, nola kudeatzen duzue proiektu hau? Sponsorrik daukazue publizitatearentzako? Bai, sponsorrik badekogu. Kontutan hartu guk ikasleak urtero eraman ditugula praktikak egitera enpresetara, eta badekogu hainbat enpresa hornitzaile prest dauena gurekin harremanetan egoteko eta kolaboratzeko. Eta, bueno, badekogu danetik, ez da, tailerrak astiken tailerra adibidez, Maki Auto makinaria enpresa, Txe Auto aldagarrien enpresa, tabernaren bai, Saniko taberna, autobus institurieta, en fin, badauz hor enpresa batzuk gurekin kolaboratzen dutena. Bai, beraz, urte gutxi eraman arren badago hor prestakuntza eta maila bat, ez? Eta konta iguzue, honelako bidaia bat egiteko zein prestakuntza egiten duzu, edo zenbat egun lehenago ateratzen zarete Marruekos erantz kasu honetan? Edo garrantzitsua da ere, nola egiten duzue autoak eramateko? Bueno, lehenengo eta behin prestakuntza berez kotxe oso sarrak dire, eta irailetik, kutzu hartzen da momentutik, baina azten garen prestatzen kotxeak. Kontua da, kotxe horiek oso ondo prestatuta joan behar direla, gero bertan arazo handirik ez izateko, da bada arazoarik urteteko handik. Eta, bueno, hori irailean azten gara guztiok kotxe horiekin, ikasle guztiak hartzen da parte, batzuk gehiago beste batzuk gutxiago, eta hori importantea lehenengo ondo prestatzea. Gero bertara eramateko, bueno, ja badegu eskarmentu bat, eta badegu zerrenda bat prestauta gutxi gora bera eraman behar direzen gauzak, ez? Rekambioak, arropa, eta, bueno, berez ez solan gauza handirik. Bai importantea, hori, behin ikasleak aukeratuta, eta baita irakasle hobe bai psikologikoki eta fizikoki prestatuta egon beharrela bertara joateko. Prestakuntza horretarako barkatu etetea, horretarako prestakuntza psikologiko horretarako aurretik lantzen duzu edo bakoitzak zuen taldean lantzen den gauza bat da? Bueno, egiten dugu aurretik, denbora gutxi edo faltatzen denean, aukerak eta egiten dagoenean, hilabete bat lehenago edo, azten gara gure artean hitz egiten, azaltzen apur bat zein den bertara joateko filosofia, eta fizikoa bai lantzen apur bat, fizikoki ere gogorra da, azkenean. Eta, bueno, hori errepidetik egiten dugu, gu ja irtetzen gara mentifaduratik eta bertara arte ja kotxarekin goaz. 3 irakasle eta 3 ikasle zoazte, horrek esan nahi du bikoteka arituko zaretela 3 kotxetan? Bai, hori da, joaten gara irakasle bat eta ikasle bat kotxe bakoitza. Eta urduri zaudete, imaginatzen dut, ilusioak urduritasunari gainez egiten diola? Bueno, bai, azkenan abentura da, eta abentura horrek, urduritasuna ere ekartzen dau. Baina, ilusioa estaltzen da urduritasun hori apuret, eta azkenean gu irakasleok, edo nire kasuan, ja bertan egon da nao, ja badakit zer dagoen bertan, eta nire partetik lasai hau.
Agian ikasleak, beraiek oraindik ez dakite zer ikusiko da bertan, eta, bueno, ja, sumatzen da, apur bat urduri dozela, bai. Urduri egoteko modukua, bada, eta erronka potoloa da. Eta entzun, zenbat herrialdetako jendeak parte hartzen du karrera honetan, zenbat kotxek eman ohi dute izena? Bueno, asko. Azkenean, nik uste dut aurten gutxi gora bera 300 bat kotxe jango direla bertara, eta, bueno, herrialdeta askotagoak, italiarrak, frantzesak, polakoak, inglesak, portugesak, jende asko eta euskaldun asko bai bertan egoten da. Ikusten da bertan hemen badagoela afizioa eta, bueno, badeko fama apur bat kontu honek bertan bai. Bai, abentura zaleak garela baieztatuta dago euskal zaleak, eta noizbait gertatu izan zaizue zerbait edo karreratik kanpo gelditu zarete edo beste esperientzia esanguratsuren bat bizi izan duzue? Egia esan, ez dugu oki arazo handirek. Helburua da 7 etapa horiek bukatzea eta arazo barik. Orain arte 3 rallietan gara edo erraitetara eta 3etan bete dugu helburu hori. Egon dira igual arazo txiki batzuk, baina beti konpontzeko modukoak eta bueno, batzuk apur bat igual denbora gehiago eraman daude konpontzeko, baina bueno, horri bile gare, ondo. Eta holan zalantza bezala ikasketa zentroan zer kontatzen da proiektu honen inguruan, zer diote gainerako ikasle eta irakasleek noski? Hombre, egia esan, bueno, ni somatzen edotena, por lo menos, ikusten dut jendea gustora dagoela. Esan beharra daude bai, zuzendaritza taldetik laguntza handia dekogula, eta, bueno, nik giro ona somatzen dut alde horretatik, eta baita, azkenean gu bertara goazela, eta gure utzunea bai, gure departamentu jenteak, estali behar dagoela, eta inoz ez dago, arazorik konpondu gara, amaitzen joateko, Marruekosen egongo zareten talde teknikoaz gain, gustatuko litzaiko jakitea hemen Getxon ere talderen bat izango duzuen zuen laguntza edo soporte hori eskaintzeko? Hombre, garrantzitsuena da ara joango dan taldea, azken fina joango dira irakasleak, esperientzia handia dakatenak, ikaslekaz, eta nibiliko dira, eta hori dira garrantzitsuenak, baina emetik be Getxotik, egunero jarraituko dugu beraien ibilbidea, eta meteko gu taldetxo bat, prest da ona, edo ardura dakana, beraiek bidaliko dituzten argazkiak, berriak, bideoak eta jasotzeko, eta gero sare sozialetara igotzeko. Orduan hemen, sostengu hori eukiko dabe, eta hor pendiente egongo gara, denbora guztian etxera iritsi arte. Beste barik eskerrik asko bikote, proiektuaren nondik norakoak azaltzagatik, eta aurreko urteetan bezan ondo joatea espero dut, urren arte. Eskerrik asko. Pandarrait proiektuan haien pisu propioa duten beste protagonistak ere prest ditugu pantailaren bestaldean, hain zuzen ere Fadurako Institutuko Automozio ikasleak Arratsaldeon mutilok hasi baino lehen, aurkeztu ditzakezue zuen buruak nor den nor esaterekin nahikoa izango litzateke. Bai, ni Lukas naiz. Ni Eder Fernandez naiz. Eta ni Xabi Cerrillo. Ados mutilek nola hartu dute etxean abentura honen berri, nola eman dituzue azalpen horiek? Oso pozik, esperientzia sinestezina delako, eta ere pizkat urduri gertatu denagatik, baina azkenean pozik. 3 etxeetan hartu dute positiboki eta animatu zaituzte? Bai, nire kasuan ere berdin izan da. Bai, oportunidade unika izaten da, orduan ondo. Imaginatzen dute gurasoren batek beldur puntu bat ere edo erakutsi duela ere? Bai, pizka bat. Apuntxu bat. Eta nola bizioi dute esperientzia zuen klaseki eta gainerako irakasle jarraipen bereziren bat egiten dute? Oso pozik hartu dute eta, bueno, 2 partaide geratu dira kanpoan, Jon Ojinaga eta Ekaitz, ezin dira kuadratu, eta baina pozik, eta irakasleak ere pozik.
Imaginatzen dute zuek hirurok hemen egon arren ez aretela izan esku hartu duten bakarrak ez, ikasle guztiak aritu dira proiektu honentzako lanean? Hori da, azkenean hiru pertsona goaz, baina oso lan potoloa da, preparatzea panda, eta hiru pertsonarekin bakarrik ezin da. Eta proiektu hau abian jarriz gustatuko litzaizueke rallyen mundu honetan murgiltzea etorkizun batean? Pues, ondo egongo litzateke rally gehiagotan parte hartzea, baina, bueno, nor daki ia dugun parte hartzea rally gehiagotan, ez dakigu. Gogotsu zaudete abentura hasteko irakasleen motivazio puntu hori badaukezue? Bai, azkenean, sartzen zarenean hemen faduran ikusten duzu bigarren mailako ikasleak esaten dutela rally bat egin aldela Marrokon, eta azkenean hori motibatzen zaizu ikastera eta hori. Horretara nindoan justu, hain zuzen zuen ustez proiektu hau bizitzeko aukera izateak ikasten zaudetenaren inguruan eraginik dauka, hau da, motibatzen zaituztete ikasten jarraitzeko? Bai, asko, zeren, ezakit, ikusten duzu azkenean zerbait merezituzula, ganak ipintzen bat dituzu eta ikasten baduzu, azkenean zerbait ateratzen duzu. Eta hirukote amaitzen joateko eta jomuga bat markatu ezkero, zein izango litzateke zuen helburuetako bat karrera edo proiektu honi begira? Guk egindako lana azkenean ikustea ondo egin dugula eta ez gertatzea ezer txarra. Handak aguantatzea eta azkenean kultura berri bat ezagutzea eta panda aguantatzea. Pandan egindako lana aguantatzen bada, gure esportzua ere eta ere etxera hilegatzea ondo arazorik barik. Bale, beste barik azalpen aski nahikoak izan direla esango nuke, proiektu eta esperientzia ikusgarri honen inguruko ideia bat egiteko, eskerrik asko eta sorte on guztioi. Eskerrik asko. Agur.